Eta abizinanik, amuriza. Amubiza? Eta zuk? Boriberi. Boriberi, jo. Ze polita, boriberi. Ematen du euskalduna, ematen du gainera. Boriberi. Bai, erre bat sartzen badiozu. Apa. Kaixo. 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 Ondo. Jarraitu, segi Bai. galderak egiten Elkar elkarren ezagutzen artean. ari gara. Ari gara, elkar ezagutzen ari gara. Botako dizuet orain beste eztabaidagai bat mai gainera. Integrazioa. Zer da integrazioa zuentzat? Hori baleok esan beharko du gehiago, ni hartzaileen, bueno, ni ere integratu nintzen. Kultura erdaldunera integratu behar izan zuen. Bai, eta kultura batera, eta orduan kultura hori, batzen nirea. Leo, zer da zuretzat? Integrazioa. Integrazioa. Hemengo gizarteak gauzak emango dizkit, baina izan behar dela elkartruke. Ez nire ohiturak alde batera ustea, nire hitz egiteko moduan, nire janzkera eta moldatzea edo nire nortasuna aldatzea, ez? Integrazioa esaten dutenek, zer esan nahi dute? Esan nahi dute, adibidez, Leo ona etorrita, sartu behar duela beste mundu batean, eta zergatik? Inposizio hori nabaritu duzuzuk, Leo? Bai, eta ez da horrek erakusten du nolabait ez dagoela horizontaltasun bat, baizik eta ni naizela eredua, nik ezartzen ditut zer den baliogarria, eta nik egingo integratuko zaitut. Nik uste, ona etortzen garenok, daukagula behar bat, edo esaten digute denbora guztian hemengo kultura ezagutzeko, baina hemengo kulturarako gu gara multzo homogeneo bat, jende pilo bat esaten dit. Nita daukat lagun bat zure herrialekoa, eta nik aletzen dut nongoa da. Afrikakoa. Gutxi esten dira gure kultura, gutxi esten dira gure hizkuntzak. Leo, zuri zenbatetan esan dizute, ze ondo hitz egiten duzun euskara? Uste egunero. Ez zaizu gustatzen? Ez, osea, esan nahi dut. Osea, ni, beltza naizenez, ja, bere buruan, atzerritarra naiz, ja, handik hasiko gara. Molestatzen zait. Xabierrek ere egin dizun lehenengotariko galdera izan eta euskara non ikasi oso. Bai, zergatik, arraroa delako, gure hizkuntza kutsitu batean, da minoritario batean, da hizkuntza ahul batean, beste kontinente bat datorrena, zure hizkuntzan entzutea. Ikusten dudanean bat, niri ere, ateratzen zait, ikasi duzu eta postu egiten naiz. Euskararen komunitate txikiaren parte izateak, uste duzue egiten duela guk beste minoriekiko empatia puntu bat izatea? Bai, dudarik gabe. Beste zure antzeko egoera batean aurkitzen den hizkuntza bateko norbait ezagutzen baduzu, harenganako nik behintzat halako afektu bat hartzen dut. Dudarik gabe, gertatzen dena, dudarik gabe. Leok zalantzak ditu. Bai, zalantzak ditut, ez. Esan nahi dut. Zentratzen gara zapalkuntzan, baina ez gara kontziente naiz eta zapalduak izan, zapaltzaiak izan gaitezela. Orduan, nik ez dut empati hori ikusten zentzu horretan. Unitate beraren parte bazarete? Bai, inguruan tokatzen bagara, bai. Elkarbizitza izan daiteke, elkarbizitza kulturala, elkarbizitza ekonomikoa, elkarbizitza... Claro. Benetan nahi baduzue gu komunitate honen parte izatea, ez dakit errastasunak jarri. Ez dut esan nahi eskuz ibili behar garela ez dakit ikusi mendizaleak abesten, baizik eta, komunitate honen parte garenez, komunitate zuri ematen dizun oinarrizko beharrak, guk izatea, eta ez dakit administratiboki, ez dakit arrazakeria edo bazterkeria ez jasatea, lan bat bilatzerakoan zuk dituzun baldintzak, nik baldintzak berdinak izatea, nik ez dituz zuk behar dituzun baldintzak berdinak izan. Eta ni saiatuko naiz, neurean, zuk baldintza hori bete ditzazun, baina administrazio zapaltzaile bat zure gainean badago, administrazio zapaltzaile horrek nola funtzionatzen duen jakin behar duzu. Eta kapitalismoa nola funtzionatzen duen jakin behar duzu. Orduan, nik horren kontra egin dezaket. Hala ere, zu baino abantaila gehiago eduki dezaket, baina nien naiz administrazioa. Feminismoak lortu dituen aurrerapenak eta onurak administrazio mailan,
nork borrokatu du? Feministak, gizartea, Bai. herria. Pues Bai. herria, gauza batzuetarako borrokatzen duenez, bueno, pues nik sinesten dut herri mugimenduan, eta herri mugimenduan pues gauza horietan borrokatu behar da baita ere. Da batzuk borrokatzen dute, da nik apurua borrokatzen dut, da garai batean asko borrokatzen nuen, orain gutxiago, da batzuk borrokatzen dute, baina gutxi dira. Gure egungo gizartean errazagoa da bizitza. Gizon zuri batentzat, emakume razializatu batentzat baino. Bai, niko hori ez dut ukatuko, hemen nik ulertzen dut, egotea ni askoz ere posizio, hobean, leo baino printzipioz, hemengo gizartean. Horrela da, zoritxarrez. Bai, baina ezken nire gizartean, nire jatorrezko herria baldin bagoaz, zuk ere privilegio horiek izango dituzu. Orduan nik zaitu ikusten txuria, zuri azal kolorearen zentzuan ezakindola esan, baizik eta zu zaren sujetu politiko bezala gizona, txuria, pues horrek munduan kokatuko zaitu leku batean, eta nahi eta ez privilegiorik izango dituzu. Europar pertsona bat bidaiatu daiteke munduko edozein puntutik nahi du, osea, motxilarekin, me voy de mochileo, que guai, que experiencia, eta jatea Afrika esperientzia bizitzera, eta Afrikako pertsona bat hemen egoteko zailtasun administratiboia gure herrialdetatik, por los convenios que tiene hemengo estatua gure herrialdeekin. Orduan, ya no vamos igual, naiz eta pobre txiro. Gu bat. Nik nahiko nuke guk bat egotea, eta ez da nik ez dudalako gut nahi egotea, baina eske, ez da reala. Gu hori gezurra da, faltzua da. Pues igual gizarteak lanketa bat egin behar du. Naiz eta euskaraz aritzea zuta biok, berdin da. Ezken izango naizena emakume beltza.